Y a ver, está como un boleto de suelo. Vamos a ver, la cuestión es que hay que agarrar el balón y cantar para llevaros el regalo. Bueno, que sí, ya habéis entendido todos, ¿no? Cada uno de estos se lo ha quedado. A ver, ¿quién ha sido? Además, Kupadakigu, abestietan aukeraketa ez dakiz zeinek egin zuen, baina esan didate herriko karaoketan, izan diren kantaldietan, eta bestela galdetu izan dutela. Zein dira abesti erabilienak, kantatuenak. Beraz, zerbait arraro xamarra, kursi xamarra, kutre xamarra entzuten bali badezue, kulpa ez da gurea. Kulpa zuena edo herritarrena da, eta herria irau da horrelako gauzak erabakitzeko. Beraz, nik badakit badago hortik esegitatiko bat, karaoketan ikaragarri zalea dara. Ea, bera, animatzen den sari hori hartzera. Bueno, bera nez. Azken animatua. Bueno, ez dela jo ez, du izela bizera. Moira tita, Moira. Bueno, mira, abesteko prest. Ondo, Gainontzeko lagun dezakezu, Igual du, musika asko igual dut eta. Mara fixola, pero vamos a ver si ponemos en marcha ese karaoke. Eta... Tarte txikiagoarekin ere ikusita zarrak aztetan duen honek. Modatu behar dugula. Zorionak. Gafetara bat izango da zurentzat, espresso zerbitzuak